Jaizetan, omenduetako bat izan zala, zelan hartu zenduan albizia? Jo, oso posi gelditzu nintzen, kriston notizia izan zen, eneban espero, eta telefonoa moztu orduko, gurasuei diarrin, bikotia, lagunei, familia osoari, eta daiurak be asko postu zian, gainera aitxabe hemen egondakoa dau, eta hori placer badala, eta asko baloratzen dutela detaile hau. Zelan bizi izan dozu kale jira hori, momento berezi hori? Jo, oso politxa izan da, oso unkigarri xa, eta hasieran urduri neuen, baina poliki-polikia danok alkarrekin ta berbetan ta soltatzen junai, eta oso gustora, oso lasai eta asko disfrutatu dut. Eta gero, balkoira urten, pregoia, plaza guztia jendez beteta... Bai, izan da kriston sensazioa, oso politxa, behin bakarrik bizitzen dana, eta betirako goguan eukikot, ez dut ahaztuko inoiz. Eta bezala hon ja, hau pasauta, jaizetan, disfrutatzeko moduan ibiliko zara, jai dakazu? Bai, bixar lanin biot, baina gaur aldana disfrutau eta danei be berdina. Opa detzet, hori disfrutatzia, bata bestiari errespetau eta laguntzia, eta euskera zabaltzia, hori bebia dala, eta ondo pasatzia, hori dala oso importantia be.